Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, ongitorri bigarren kafera. Gaur maiatzaren 5 da, portugesaren nazioarteko eguna, asmaren mundu eguna, emaginen nazioarteko eguna, Afrikako ondarearen mundu eguna, biriketako hipertentsioaren munduko eguna, amaren osasun mentalaren munduko eguna, marihuana askatzeko borrokaren nazioarteko eguna, eta gaixotasun zeliakoen nazioarteko eguna. Ze, oie bakarrikan? Nei gutxi irutze dezkit? Gutxi? Ospakizunak gustatzen zaizkit, baina egun horiek guztiak ospatzerako eguna joan zaigu. Venga, aukeratu bat eta hori azalduko dugu. Afrikako ondarearen mundu eguna. Eguna mundu osoko pertsonek eta bereziki Afrikar kontinenteko ondare kultural eta naturala ospatzeko aukera paregabea da. Afrikako munduko ondaren ehuneko handi bat, 29 hain zuzen, arriskuan dauden munduko ondaren zerrendan dago. Horien artean daude Tanzanianko Ngorongoro kontserbazio eremua, Kongoko Errepublika Demokratikoko Garamba parkea edo Kaguzi Biega parke nazionala. Klima aldaketaren, kontroli gabeko garapenaren, isileko izaren, ezegonkortasun zibilaren eta ezegonkortasunaren aurrean, Afrikako ondare askok balio unibertsal aparta galtzeko arriskua dute. Beraz, inoiz baino premiazkoagoa da ondare ordezka ezin hori etorkizuneko belaunaldien gozamenerako babestea eta gordetzea. Zalantzarik gabe, ondarea babestea gaur egun dugun erronka nagusietako bat da, eta ondo dakigu hori hizkuntza gutxituen hiztunok. Duela hilabete onartu zuten Frantziako Konstituzio Kontseiluan hizkuntzen ondarea babesteari eta sustatzeari buruzko legea, edo laburbilduz MOLAK legea. Handik 2 astera legearen kontrako helegitea ezarri zuten martxan, eta gaur ezagutu ditugu helegitearen nondik norakoak. Ikastetxeak diruz laguntzeko bete beharra jarri dute zalantzan 71 diputatuk, baina badirudi gainerako neurriak ez daudela arriskuan. Helegitea idatzi eta aurkezteko erak ezin egona eragin du. Duela egun batzuk mozio bat izenpetu zuten Ipar Euskal Herriko hautetsi nagusiek, kexua eta ulertezintasuna adierazteko. Mezu bera zabaldu zuten bretoieraren, oksitaniraren, katalanaren eta euskararen erakunde publikoetako presidentek ere. Euskaraz ikastea egin dugu autua, eguneroko lana, segurtatuz geroa. Hizkuntza aurkitzea da gure zoriona, geloela... Eta Urkulluk esan aldu zerbait. Urkulluk nahiko lan bere haserrea kudeatzen. Gertatu altzaizu noizbait lagun bati sekreto bat kontatu eta lagun horrek bestei kontatzea. Hoixe gatu zaio Urkullu gaixoari. Rebillari kontatu zion ze plan dauzkan eta Kantabriako presidentak prentxari kontatu dio dena. Urkullu orain triste dago. Triste. Ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Urkullu lehendakariak Euskal Autonomia Erkidegoko itxiera perimetrala mantenduko duela baieztatu diola esan du. Rebillek Kantabriako presidentearen esanetan lehendakariak gutun batean baieztatu dio alarma egoera amaitu eta gero konfinamendu perimetralari eutsiko diola. Baina Urkullu goizean esan du ez duela Rebillarekin hitz egin eta ez diola halakorik esan. Eta lehia dago. Kargu berria eman barko zaio Rebillari. Kantabriako presidente eta Eusko Jaurlaritzako bozeramaile, baina bueno, Erkorekak ere baditu bere lanak eta ez da bozeramaile dagoeneko. Txoin, benetan izate? Bai, hazek ekan astea, Lehenik beste erkidego bateko presidenteak ematen du Euskal Autonomia Erkidegoari buruzko albistea. Gero lehendakariak dio gezurra dela. Ze tristea dena, Ez. Nei beste goza batek harritu nau. Urkulluk gutun batean kontatu dio hori Rebillari, baina
Ze urtetan bizia, ez dute telefono hitz egiten, edo sigira emailez? Aizu, hemen oso gutuntzalea gera, eta niri hain dela gutxi izan zidaten, ez da gizu Rafaelen antzartu zutela, ez da gizertan, eta naiz irratien esan zidaten, gainera. De repente tus ojos me han mirado profundo como el día que te... Gaurko egunez jaio zen Rafael, Espainiar aktore eta abeslaria 60 urte daramatza oholtza gainean, baina puri-purian egonda azkeneko hilabeteetan, pandemia garaian. Gabonetan, kontzertu erraldoia eskaini ostean. Noski, Ayusoren laguna bazara nahi duzuna egiteko baimena daukazu. Osea, Madrilgo hauteskundeak aipatuko ditugu? Ez. Esan beharreko guztia esan da dago. Jarraitu ezagun musikarekin. From the light, I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away, I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best. Gaurko egunez jaio zen Adele, abeslari eta konposatzaile ingelesa. 19 urte zituela 19 izeneko diskoak kaleratu zuen, eta sekulako arrakasta lortu zuen. Gero, 21 eta 25 deituriko diskoak egin zituen, horiek ere zeharo arrakastatxoak. 2015etik baina ez du abestirik argitaratu, eta ez dakigu berriro bere musika entzun ahal izango dugun. Eta gaurko egunez hiltzen Bobby Sands, 60 eguneko gose greba baten ostean, 1981 Irako beste 9 militanterekin gose grebari ekitea erabaki zuen Bobby Sandsek preso politikoen estatusa lortzeko eta kriminal lapur edo hiltzaile soil gisa katalogatuak ez izateko helburuarekin. Grebak erraztu egin zuen mugimendu nazionalista katolikoak onartzea bide politikoa eta elkarrizketa zirela irtenbide bakarra. Asteazkena da, eta badakizu ez esan nahi duen horrek eza, musika eta musika. Gaur, Ana Artxuaga dator, bere proiektu berriena aurkeztera, Berde Prato. Kondaira zar bat kontatzera dator gurera artista gaztea. Eta Maia Beitia dagoeneko gurean da, kanpotiarrak tarteari heltzeko eta gizon kanpotiar bat orkestera dator. Baruk Espinoza, baina bereziki Leibnizekin elkartu zeneko eguna gogoratuko dugu. Eta musika gehiago, nera taldekoa datoz estudiora beraien lehen abestia orkestera, Itsasoari begira. Honen bestean gaurko saioa hasteko moduan bagara, maiatzak 5 ditu gaur, eta gaur bai asteazkena da. Ongi etorri bigarren kafera. Zuekin musika eta musika esan dugu. Jurik Iñaki Lasa etura, arratsaldeon. Kaixo eta kaixo. Noski guk kanpotiar bat orkestu nahi dugu, baina bera orkesteko ere ikusi nahi genuke eta dagoeneko ikusteko moduan gara, eta horregatik Goiuri ez dago bere olkien, ez kezkatu segituan dator, baina badugu gurean Maia Beitia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo altzea? Bai. Zuek ondotani. Tolosara etorri eta eguzkia. Gu ondo, eta zuk ere itxura erra, okazu. Ondo bizidenaren itxura. Baina denetan ondoen bizi dena Goiuri ez izan handia da. Arratsaldeon, Goiuri. Arratsaldeon dantzingoet, bale? Ya está. Izketan ari zaizuena uin guazen Ulurbide. Gaur bigarren kafeak 205 ditu, arratsaldeak 4 eta 9, maiatzak 5, gu 4. Eta aritmetikan galdu bazarete, lasai, gozatu bigarren kafearekin, eta ongitorri.
maite duten tartean murgiltzeko moduan gara, Goiuri ez eizarandia, dantza inez duzunez, zu abiatuko zara. Ni hasiko naiz? Bai. Ai, ama. Bale, nik zen maite dudan. Itxutasun komenigarria. Hau da, derrepente, itxu bihurtzen zarenean, eta derrepente, ja etzarenean itxu. Aha. Ze, Urkulluri hoi pasazaio pixkat. Ze pasazaio? A ver. Que si rebillarekin egon da... Ese dolor, claro. esa tristeza, esa rabia. Ze pasazaio, a ver. Vale. Rebillak esan du Urkulluk ez dakize kontatu diola. Gero Urkulluk esateu ez dala egia eta ez dala behakin bildu. Gero Idoia Mendiak esateu... Idoia Mendia torre matatzera. Gero Idoia Mendiak esateu... Que, a ver... Kontakatilu, kontakatilu. Konbertsazio pribatu baten gauzak ez kontatzeko. Orduntze, gertatu da edo ez da gertatu. Ez dakigu, gu itxua gea. Gero, erkoreka dator eta esateu, ertzainak eta desokupak ez dutela elkarlanean ez ere egin. Eta gero ikusten dugu bideo bat, en plan de, kompis, ku hemen gaude, behar bat zue, abisatu. Gero desokupakoak datoz eta bideo jotzen dute sareetara eta hor ikusten da elkarlana. Gainera oso hizkuntza gogorrarekin esan zuen erkorekak, nola esan zuen, esa falazia, no, esa... gezurra zela esateko horrelako hitzola itxusi xamarra, ez? Eta orduan, karo, erkorekak zer da, itxutasun konbenigarria sufritzen ari da. Baina eske gero, Manuel Andrino, falangeko burua, gaur, epaile batek, epaiketa zeukaten eta, kargu guztiak kendu dizkio, Manuel Andrino, ezakit goatzeaten, 2017 Kataluniako prozes garaio irtan, atea zen mitin baten batea eta esan zuen prozesaren aurka hiltzera atera bertzarela kalera. Eta benga, Espainiaren alde, jun jendea akatzea. Eta hoi bideon dago. Baino epaiak esan du, ez dago probarik. Orduan, absolbitu ingo zaiteu. Orduan, epai horrek zer dauka, baita? Itxutasun komenigarria. Bideo hor dago, baino ez daude nahikoa probak behai, delitua deguzteko? Orduan, nik maite dut itxutasun komenigarria, zen nik nahiko nuke ukitzea, eta nahi bakarrik ikusi nahi dituten gauzak, eta ikusi nahi zitutenak ez ikusi. Maia Beitia! Itxutasun komenigarria, zemingarria eta ze datua den, Ui, barkatu. Bai. Niri gustaten gazta, batzutan euroburu krisi existentzialetan sartzen dutena eta hor ez etxela nun urten goten, eta ongun erabaki dut, pare bat iaeten, neure bizitzen jabe izango nitxanela, natxe eta alde guztixetatik inposatezku, neurri, muga, desbardena, baina esan eban, baina dakaten margenin, ni neure burun jabe, neure goerin jabe ingona. Eta justo ongo aztein Espinoza irakurten, edo, zehazki, Espinozai buruzko liburu bat irakurten, eta esaten da, zoriontasunan bidirala bizitzan aktibo isati. Eta ekintzi norberak aurre eruti, eta ez pasibo. Eta hori pasioik lotute bai ez, pasioik askotan bisigatxuelako ez, geuk ez dauz bisi, eurak bisigatxu eta hortik pasibidadet eta berbibe bai. Baina esan dut, ostras, hemen, jakin baik eta pentsaten egon baino espinoziztia guanaz. Eta gu Kolombia giroan gabiltza, Chocuit Townen musika honekin, ondo oskatu detineki. Ez da erresa oskatzen, Chocuit Town. Ez da inzaia ez da ere, ez? Ja, Chocuit Town. Gaina eskaz ez Chocuit Town. Azkar esan, Chocuit Town. Kolombia giroan murgiluko gara, zen ere maite duta aruntz begira jarriko da, zuzen ere Egan Bernal, txirrendulariak, Frantziako turra duela 2 urte irabazi eta historiako iaia garaierik gazteena bihurtu zen horrek, gerora gauza gertatu ziren, baina tira, gazte hauek ere lortu zuten garaipena. Baieztapen batzuk egin ditu, bere sare sozialetan, eta maite dut pertsonaia publikoek eta kirolariek bereziki, dirudilako batzutan, ez, pixate, dagokien mundutik urrunduta eta bizi beharko luketela, eta Egan Bernalek, bere herriaren inguruan eta Kolombian gertatzen ari denaren inguruan egindako baieztapen horiek, eta batez ere hor esan duelako, ez, sumintzen duela eta ikaragarrezko mina sortzen diola, autoridadeen, gobernuaren, poliziaren aldetik, protesta egitera atera direnen aurkako violentzia hildakoak, eta hori ez dagoela inondik inora heltzea, eta
oso sendo eta hitzak egin neurtu gabe esan du, berak ulertzen duela eztabaida daitekeela erreforma ekonomikoa zertaraino eta noraino ez, baina bere herriaren alde eta bere herritik gertu egon nahiko lukela protesta horietan, eta gustatu zait ziklista batek eta bera bezalako ziklista gazte batek gainera horrelako konpromisoa adieraztea bere herriari, bere familiari, eta han egon nahiko lukela bere burua, entxasiko den Italiako giroan murgilduta den horretan, eta maite dut, edo gustatu zaite Egan Bernalen hitzoiek irakurtzea. Badakizu ze txio irakurri nun atzo honen inguruan? Kolombiaren larritasun maila. Shakira bera ere ez dago ciega sordo muda. Bera Shakirak ere hitz egin du eta ez dago itxumutu gor. Hor gatzen da. Pentsa, Eta bukatzeko Iñaki zina zure maite dut, nik ere hortik helduko diotez, gustatuko litzaidake gaurko egun baten, zakite maite dut leun bat ekartzea, hola zerbait polita, baina oso kezkatuta nago esan Kolonbiako irudiekin, zuek badakizue ian ere bigarren aberri bat bezala dela Kolombia, eta Cali, Manizales, hiri hauetan dauden irudiek ikusita, beldurgarriak dira, ikustea Álvaro Uribe bezalako pertsonai bate dakan impunitatea txiokatzeko berak poliziari eta armadari eman behar diogula tiroak egiteko eskubidea, eta orduan hasten da polizia jendea tirokatzen, lasai asko, 30 lakotikan gora daude, baina, haue maite dutaren tartea da, ez egoera azaltzen, eta maite dut ikustea nire Kolombiako lagunak nola idean gauza konpartitzen, nola idean injustiazaren kontra zo egiten, eta, historiaren alde honean daudela nire lagunak, eta historiaren alde honean noski ez da Ayuso esaten duna, eta baliteke bai hemen Euskal Herrian, Euskal Autonomia Erkidegoan, bai Madrilen eta bai Kolonbian eskuina gobernatzea ez, baina gure bihotzak ezkerren oten jarraitzen du. Iñaki Lasaren maite dutarekin abiatuko dugu gaurko saioa bihotza bere tokian dugulako. Naiz eta atzoko eta azken egunetako berriak irakurrita, galdera bat dorkigun burura. Ea bizitza oso hortxe pasako dugun, ezta? Espai horretan pauso bat aurrera eta bi atzera eta bat aurrera eta bat alde batera eta berriro atzera. Hori dagokitu zaiguna eta horri heldu behar, zoriontz izateko ere. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Patienter dans l'azur, les nouvelles des étoiles nous parviennent une à une, tuant sous l'air. Eta Maia Beitiaren eskutik murgiluko gara kanpotiarren tartean, eta kanpotiarren tartean murgiltzeko gainera kanpotiar bat aukeratu du Maiak berak, aurreratu digu gainera. Espinozaren inguruan ariko garela. Espinozaren gandik ezin ies egin. Horrelaxe deitu diozu, gaurko tartearen izenburuari. Olantxini deitzutzat eta gaina zeukaskanengo komentaxu eizunaz lotzen dut. Pauso bat aurrea biatzea eta zeo zelan hoxe adieraztea gatoz gaur, Espinoza eta Leibnizen arteko hor alkartalka ero, ez? Teorixan, ze batak mundu barri bat defendiute mundu barri bateko oinarrixak ipini ban, eta bestik mundu zarra defendiute ban, eta lehengo teokrazisi eta lehengo botere harremanak, eta baina berak nahi baik ja ikuspegi moderno bat eukan. Spinoza et Platon, mythologue du ciel. Savoir par la musique. Atxak, posteraz. Kasualidades. Meritoa zurea, hitzak neurtu eta justu Espinozaren momentuaren aurretik, jak ari leku uzteku. Nik Espinozai beti lagakotzaleko. Inor zalantzarik badu, Hubert Reeves izena du kantuak, Alexander Deliarden kantua da. Hubert Reeves, horrelaxe, ahoskatuko dugu hortxe nubait. Et ce qui est, ce que l'on sait, ce que l'on... Baina gorko saiorako oinarritxunaz, Espinoza modu askota erakutzelaike, ikasilaike, irakurrelaike,
baina bada liburu bat El hereje y el cortesano izeneko, eta benetan gustaten gazta, ze batetik esplikaten dago Spinozan bizitsi, berante horixi, testu ingurun kokatzen dau, eta gero Leibniz aipatzen daue bai, garaikidi, baina beste mundu bateko, eta Leibnizen teorixi ingurun bebai, ez da, hor, da txampon baten bi arpesak, askanin gauza bardin ezateko oso modo desbardinetan, eta bisetatik batek askanin, bueno, esan gainke, ez gazta gustaten termino, baina erdi galtzen urten banela. Eta batek iraun dau berante horixak gaur egunin be eragin handisa dakarre Spinozan traktado politikuk oinarritxu ban, bai estatu batuetako eta filosofo asko eta asko oinarritxu izan diz berangan, baina oso gitxiko aitortu dabe. Ondala gitxire arte, txartu ikusi txeguan, Spinozan eragine eukidabela aitortzi, eta bere epokan, beran lagunezala aitortze bana, beran bizitsi peligruni pintxe ban bebai. Orduan, gaurko egunin nairot batetik aldarrikatu Spinoza moruko xeba pentsakera aurreratu adez, filosofia zer dan, filosofia benetan radikala danin zelako peligrosu isala iken, adibide ba nairot ekarri, eta gero bestetik, ez ba, Madrilen hauteskunditan ikusiro buena, ero Kolombin pasaten dana, gaur egunin dakauen askatasune eta estado demokratiko liberala ez da kasualidadez aia. Batek pentsen birrixan ban, batzuk pentsen birrixan dabe, eta euran bizitsi literalmente jokatu ben hori argitaratzearen. Eta ez da debalde urten daben kontu bat, gero benetan hain errez amore emoteko, natxe da urna batzun bitxardez izan. Bueno, orduan hasiko gaz, Spinoza Baruch, Spinoza ero Benedicto, portugesez Bento. Bai, beran familixi espainola zan judixu sefardixe, bakizu erre katoliku judixuke botaz ditxueze, Portugalea junzin, Portugalen be esan inkisizinoi suabiaua, eta orduan Holandan amatxu ben, eta jaso zan, 1600 da 32an. Familixa, ba, merkatari familixa judutar baten. Enbirdou, imaginazio jariketa bat, eta 400 urte atzea, imaginateko benetan zein zan testu inguru. Ze, 17. mendin, eta justo Holandak, Espainiandik independentzi lortuteuan, nahiko herrialde aurreratu zan, baina, bestelanik, bai Espaini, Portugalen esan dugu morun inkisizio ipilpilin, Ameriketan indigenan genozidixu pasaten ebilen, Alemanik religioi gerran 30 urte pasaban, luteranuk eta katolikuk alkarren kontra, eta ideia bat etxeko horregerri zer suposaban, 21 milioiko biztanleritxik 13 milioire bajazan Alemania 30 urten. Eta, bueno, ikusten da oso mobidu, gerra asko, inseguridade asko, erdiaru ja atzin lagaten gehibizen eta aro moderno baten esartzen, baina ondiokan zutabik eta oinarrisak ideologiko bentzat ondo esarri baikegoa zen, eta hortxe testu ingurun jaso zen. Spinoza, esan berde bai, Holandan, orduan momentu nahi dameste pintxore guazenela, Rembrandt, eta, bueno, holandez guztik kasi pintxate dedikaten zinela. Eta eskerrak, ze artelan ederrak utzizkiguten? Bai, eta ordungo garaiko, hori ez, argazki estiloko ez, bizimodu zelanik etezan. Eta ordungo judixune eziket izan, sinagoga jun, hebreu ikasi, eta biblixi praktikamente burutz ikasti. Eta Spinoza segirun destakaban oso ikasle hona zalako. Eta de hecho, hor bara Morteira izeneko rabino nausixena, beran begiko bihurtu ban Spinoza, eta pentsate ban, beran ondorengu izango zanela. Baina, Spinozak oso pentsakera independiente ukan, oso pentsatzaile ona zan, sentidotan, oso kritiku zanela, eta ez ban sinisten irakurte ban buzti. Berak arrazoimenin nahi ban oinarritxute ez fedin, dazkanin biblixi dana fedire. Eta hor nazi zan oso iritzi, radikalak eukitzen biblixin ingurun, sinismenan ingurun, fedin ingurun, eta adibidez, bera hasi zan defendiuten, hasieran erdi eskutun, eta ja gerua eta konfixantza gexauaz, ondikan 20 urte zeukala, hasi zan defendiuten, arimi hilkorra dala, hain geruk ez dizela existiuten, milagruk ez dile existiuten,
biblixi jangoiko batek idatzitxe ez dela zenuke gizoneskuk idatzi da bela. Eta, klaro, ordungo epokan kriston eskandalu zan. Eta entera zenin rabinuk deitxutzen, olako, epaiketa bat moruko isitzen, baina aurretik emotzen aukeri, amutzeko, eta, barriro onartuko zatxu hau. Eta berak ez zeukanela isebe damutzeko, 24 urte ukazen. Ez zeukanela isebe, eta orduan junzan rabino, principala morteira, ezin ban sinistu, beran alumno, bisotzeku, olako traizinoi, eta arpe iratutzan, baina guk Arturo hauen esfortzo guztik, zuri, eziketa bat emoteko, eta holan ordaintzezu. Eta Espinozak beran autosufizientzi guztiaz, tranquil erantzutzan, niri hebreu erakusti molestixin kontra, molestixin trukez, on erakutziko zuet nizelan eskomulga. Bum! Eta beran eskomulgaz nire ondiokan idatzitxera, eta da iztoizako, horko komunidadeko gogorrenetako, maldito, ez da izlan esaten dane euskeraz, Madarikatu. Madarikatu, esnatzen zazenin, lotazu zenin, sartazu zenin, urteteazu zenin, familixako inuaz zinjozu harremanik egu iztelan eskomulgan goruz bebai, eta komunidadetik urtenen berri xaman otala urteaz, eta bera tranquil. Xaman, beste bizitxagarri bat, aziko, ze beran buruaz tranquiloan, etxen ban ondo ibilenan konfixantziaz. Badakito alemana dela, baino 17. Mendean, Holandan ezer gutxi konposatu zen, duk izan dut, denak pintatzen ari zian, eta Henrik Schuss izan zen gara jarretu nola komposizioak egin zituen Alemaniarra, baina bai hor utxune bat badago. Oso ondo torten gazko, Leibniz izarreri etxeko. Maravilla. Zatoz lasai. Bischreibsenhafen. Lagaten du Espinoza mundu barri bate, berantzako mundu barri bat zana hor, esploraten da bizimodu topaten, gero ingoru berana huelta, eta Leibniz sartuko hor estenan. Bera baino 14 urte gazti haua, 30 urteko gerri amatxu baino 2 urte lentxua hua izan, orduan, klaro, bera umetaz, jaso zanin gerrin debastazinoi guzti sufriuan, eta aparte gurasope bai, umetaztik hilgako zen. Eta orduan beti ukiban hor, seguridadi topa biharra, eta horreaz, ez da justifikaten da, nero esplikaten da ben, botoretzuai peloti etxea dedikazan, hori aldanik eta gexen nahi ban eskala, sozial hortzizik kortesano izan zan, eta ambizino jeukan kasi desmesurau. Izan zan genixo bat, ze danai emotetzan, ez eguan ise txarto emoten gakonik, ero esana dedika, ez matematiku, filosofu, abogau, geologu, topografu, kalkuloa dedikazan, haidan beste makina asmazitxu zen, Europa guztiko intelektualakin haidan beste karte idatzi zitzu zen, eta ondiokan baraunde 50.000 horriko beran idatzixak, volumen bat, dana katalogo, ondikan ez da beha matxu hori dana kataloga. 50.000 horri idatzi zituen. Bai, imagina, papirutan eta lumiaz. Ez kuadernute boligrafuaz. Orduan epokan karruajitan, posadetako maigaini idatzin birdori da. Zer esateko, nik ez da gatu argi. Zer esateko. Masajista jungo zaren osku motorra ondo jartzeko, porque baina produzio, impresionanti zema produzio. Eta gero, graziz etxezta, zeliburu gaipatzen daude bai, ez da, kejaten zan, isetako astirik ez eukanela. Hemendik Maia maite dut berandu tiar bat, heldu zaigut, esan zen, nik Maia beitiaren barre algara maite dut. Hola, zelako politxe! Bai, gixoen gorot. Orduan, Espinoza mundo moderno baten oinarrixak ipintzen alein uzan bitxartin, Leibnizek beran alemani, religioi, baki hori dana mantentzen alegin uzan, eta jangoiku horretan oso importantire, ze kontutan hartu birdou,
Holandan ez horren beste, baina beste herrialde askotan teokrazi bat zanela, zen erau esan, Elixik aintzen ban, Vatikanok, Elixik, luteranismuk, eta Spinozan beran bizitzan, sinagogako rabinuk euken pixu. Orduan, bata jangoiku, ontxikusiko horremorun jangoiku, erdigunetik entzen alegin juzan bitxartin, besti jangoiku justifikaten alegin juzan, baina ez fedetik, sino que razonamentutik. Orduan, gabiz laibinitzeaz, esan birde bebai, eske grasitx ez da, fizikoki be oso diferentik, ez da, Spinoza, esan ez altu ez baju, moren usan, melena ilunaz, zeja toto ilunakin, danak esan dabe, bizkate oliba koloreko azaleukanela, oso arpia agradabli, eta Leibnizan txikixe, hainka okerra, zurrandixe. Zatarra! Bai, gaina beran lagunetako batek, beran rekomendazio karta bat idatziren ez zaman, fizikoki ez da oso agrazia, baina gero prometitu dut intelektualki kapazadala. Oso. Bai, horre benetako lagunak. Bai. Maitasuna. Mila zeiren de 70 garren urte ingurun hor, Hanoverreko baroi batentzako etxoan biharra Leibnizek, eta berak, da abarkate ban bustin barrun, konturatu zan, Alemani deskuartizata eguanela, baina zizkoin eguanela, eta aldiz frantzin eguan Luis Amalaugarrena, jaunde jabe eta esaman, ostras, amen, frantzesa jokurruten baku, Alemani konkistati, ezke guk ez dakau zerenik. Ordun, buelta asko monda gero, pentsaban Egipto plana izeneko, proiektu bat. Zer da Egipto plana? Zer da Egipto plana? Hanoverreko beran baroiai esatzen ze, bera Parisea jonbizanela, erregiai pertsonalmente esplikatea, konbentziuteko, beran helburu zan Europako baki. Eta getxo, estatu ongizate bat bebai defendiute ban, eta igual hor erdiaruaz kontra esanin egon, baina Leibniz oso kontra esan korra da orokorren. Total, junzanela Parisea, erregik ez ban hartu, erregin horrek ez ben ulertzen, ze zentzukan, ze berak nahi ban konbentziu, Luis Amalaugarrena Egipto konkistabir banela. Beran tropa eta armada eta militar guztik Egipto konkistatea dedikabi banela orlanik Europa eta Alemani asalbo gehatzen zin, kruzada moderno bat etxe ben, eta Egipto kuntzako bai onazan, ze musulman esatik katoliko esatea pasako zen, orduan danak irabazten urtete ben. Baina lortuzun, hitzeite argakin? Ez, inok ez dutzen zentzuni topaten. Harik eta, porque, claro, berak ikusten bebai peligru, Alemani inbadiuko anela, claro, 150 urte berandu hauan Napoleonek Alemani inbadiu banin, eta Egipto inbadiu banin, baten batek esan ban, hemen bauan baten bat aurretik esan bana, eta gordun junzin artxibuta, eta topaben Leibnizek jauri aurrikusi banela. Osea, Leibniz izan zan bere momentukoz Los Simpson. Nik ikusten nuen gidoian Los Simpsoni referentzia, eta nun ulertzen nondik iritsiko tezan hori. Eta bitxartin Leibniz egien Parisen, beran saltzan, ze Luis Amalaugarrena kalbo gehatzen hasi zanin pelukak ipini ban modan, eta Leibniz egin oso ondotu horrigakon, zebera kalbo gehatzen eguan, orduan erosiban pelukaik handixena, eta belen bera txikixe, eta ibiltxoan peluka baltz hori rizau handixe, eta gero orduan gozen momentuko erropak, eta hori hilarte mantendu banatxe eta 100 urte berandu hau hil, eta modatik pasa, baina hilarte mantenduan beran Pariseko estilo glamurosu, eta eroba operi, artizautzak, erlojuk zelan etxe kristalan fabrikazio ezat danea dedikaten zan, interesa danai buruz eukan, baina hori bizimodo altuk, kosteateko Alemaniko baroiai, kondiai, dukiai, ez da izintzuai, printzipiai, danai diru eskatzen ibiltzen zan. Orduan, hemen paralelismoa tarot Leibniz zanela, ordungo epokako Isabel Pantoja. Bueno... Aure baldeu. Maian konparaketekin. Los Simpson, Pantoja... Nire hau okurriu ala imaginazen keseman barrein, Bai. Ez teu zalantzik ikan. Norbait eriko da, zure barreal gara gozatzen. Apustena.
Eta adibide morun, ez? Ze bixi maila eukan, Leibnizek biban urtin 3.300 florin. Eta Spinoza bixi izan bakarrik 300 florineaz. Osea, Leibniz bateaz 11 Spinoza alzin bixi. Eskator, konparateko. Hombre, 150.000 horri idazteko 11 Spinoza ez dakit, baina 11 pertsona normalek ere ez dakit beteko luketen. Spinoza, 11 Spinoza ere ez dakit. 11 ez... 11.000 bikozin, ze Spinozak asko idatzi, ez bane... Gexo bazan konzizu motza, baina zorrotza, dios. Bai, Bueno, on ipini musika misteriosu bizkat, porque un misteriosu azten da. Misteriosu. Bai, hemen da, misteriosu asesinatuk, eta gauza asko da zamentartin. Ze Leibniz beste gauza batzun hartin izan, kasi espionogiko agente bat. Ze Europa guztin zer pasaten zan enteratezan. Eta enterazan, hori judixo ateu deitzetzen bat, oso txarto ditxutea ateu, por cierto, baina bueno, jentik holan ezautze ban, ideia oso irautzailik eukana, eta orduan lagun batzun bitxartez, jarri zan harremanetan optikako, bueno, atxikixiaz, zeztu esan, baina Spinozak bizimodu aurreatateko lentik puliutea dedikaten zan. Eta esaten da bezala Europako profesionalik onenetako horretan. De hecho, hil zanin, berak gordeta ukazen lentik, dirutza baten trukez saldu zen. Baina bera bixi eta hil horregatik hil zan? Hil horretxeatxik hil zan bebai. Baina bixi, ez dugu esango pobretasunin bixi zanik justun. Oso modu xume baten, 2 galtza, 7 alkandora, 5 pañolo, eta jate ban esni mantekillit abena taulako hausak, eta fin, noxin behin zerbezan bat, eta pipi errete ban. Hoxe zan beran lujo guzti. Berak esate ban ze, bai material aldetik, ez, diru aldetik, aberaztasun aldetik, eta bai pasiñoi edo gozo, ez, karnali edo divertimento aldetik, justun, bai bixi berdala, baina justun, ez, azkanin buruntzako edo pentsamentuntzako ona izango da neurrixan. Eta beran bizitsi erun ban, Spinozak modo intatxable baten, eta hori da jentia igesen harritzen gakona, ze jangoikure ondo eta txarto zer dan esaten da bena, eta berak ontxikusiko, ez ban hor jangoikun sinisten, beste jainko bat eukan, baina beran jangoikuk ez dago esaten, hau ondo eta hau txarto. Orduan hor zentzunin, bai, esan genke ateu zala. Eta jentik pentsakoan, diabru pertsonifikata izango zanela. Eta inok ezin jotzen isa aurpegiratu zan, amabli, generosu, lagunan lagune, hori baidanak esaten dabe, kriston autosufizientzi eukanela. Eta gero ez, jentiengan kriston miresmena sortzen man, baina inbirixa asko bebai. Eta horretxatxik, ez daki hau ze pasazan Leibniz bera ikustea jun zanin. Ze Leibnizek beran bizitza guzti pasaban horrei buelte moten eta hori ezin digeriute, baina bai kriston impactu lagate banela Spinozak. Eta, bueno, Leibniz enteraten da Spinozan barri berane hor bizimodo Parisinun, eta gainetik Spinozan lagun bat aiaten da bebai Parisea, Ontxe esplikako, ze lehengo, bai, nahi unazta bai, lehengo Spinozak liburu bat ataten dau, 1970 Tratado Teologiko Politiko izeneku. Eta kriston eskandalue sortzen dau, ze berak gaztetasunin sinagogatik botateko errezoik, ja amentxe idatzi zipintzen dau. Eta esaten dau zer, religioi ibiltzen dala, bilurran bitxartez genti, menpeko eukitzeko, eta gainetik jentia izniztu eratzen gako, eurane salbazio iatxik dabizela borrokan, benetan zerbidun birriatxik dabizenin, oza, menpeko izateko dabizenin. Orduan, claro, religioi jota txikitu etxen dau, eta beran helbururez, lehen komentaro ben, estado teokratiku horreaz amaitzi. Ze estado teokratikun arabera, estadun funtzinire jangoiku zerbitzatzi, jangoikun obri, mundun jarraitzi, eta eliz gizonatiz, jentiai esatetzena jangoikuk zerbir da ben. Baina Spinozak esaten dauze, estadu hon birdala humanidadin zerbitzurako, eta herrixak eskatu bitzala estaduai zerbir da ben. Orduan, kate bustikin apurtzen dau.
eta zapalkuntzi beran, logikin arabera, zapalkuntzi ez da justifikata. Horrek zabalduan kriston eta hau dana eskutun argitaratute, hasieran gaina izen faltzo bateaz, baina azkanen dana eta kixe berarala. Beran, bi lagunek horrek ideiak difundiutearen preso hartzetxuez, tortura, bat kartzelan hiltzen da, bestik soltaten dabe, baina pobrezisa absolutun hiltzen da. Orduan, Espinozan lagun esati benetan da peligrosu, benetan zeure bizitsi peligron ipin izainke, eta bera konturatzen da, bisitan bitxarten beste liburuik ezin jabela argitaratu. Beste obra guztik postumuk izan biko dizela. Horrek atzeratzen du etika. Ez asko segazte hil zan. Orduan, hemen revuelo guztin eta hor intelektualan artin kartak idazten, alkarrei eta, Leibnizek oso modo ambiguo baten jokatzen dau. Batzuei izatetze, ese judio, ateo, que bajo atan caído, esalako bajo jauzire, eta beste batzuei izatetze ez, admirabli dala, eta benetan zelako intelektuala da. Leibnizek beti A eta B aldabatea esan ban beran bizitza guztin. Eta orduan, horrek nahiko deskonzertaten dau, baina egizera esanela Espinozan aldeku agertu inoz, gexaua izan zanela detraktori. Eta hemen, Leibnizek ezautzen dago, Espinozan lagun bat, Parisea jaten dana etikako borradore bateaz. Espinozak esplizitamente eskatzetzen nahi inoiz erakusteko, baina urkullu aipasategako mor. Rebila eta urkullu bezala! Ui, ama! Urkullu aipasategako Beraz, nik uste Espinozari pasaditzaiona da, hau. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Es que... Orduan Urkullu da Espinoza? Eta Rebila da lagunura Parisia joan zana. Eta Idoia Mendia izango lezateke kaso hontan Leibniz. Badaukagu, 17. mende amaierako intelektualen hausnarketa edo parekotasun garaikidea. Bueno, eta bere biziko garrantzi izan zuen horrek, edo garrantzi izan zuen, gero akaso azalduko duzu, Maia, baina Leibnizek Espinozaren etika borradore zirriborro ura irakurri izanak badu bere pixua gero? Barakar beran pixu, ze Leibnizek erabakitzen da benin Espinoza bizitzati berak ja baraki hor liburun zer dan. Eta hor pare bat egun pasaten dabe alkarreaz, 1976 garren urtin, ez daki hau benetan zer esamen, gauzireze, Destrangiz ja, beran borradora Europan zir babilen elabiskat, baina Espinozak ezekixen esane horren jakitun. Espilka goro bizkat etikak zerrezaten daben jakitzeko goro benetan ze impacto dukiban da, orden geometrikun arabera demostratako etika. Azten da jangoikuaz eta maitzen dau jangoikuaz. Eta bitxartin berbatzen dau harimi, emozinoik, zoriontasune, danai buruz berbatzen dau. Osea, amen liburun, gainak arrin jot, amen liburun, ulertzeko oso gatxera, zehose orden geometriku oso impenetrabil muruko zire, teknizismo askoaz, arantzatartin ibiltzi muruen. Nik bibider irakurrirot eta bisetan esaldi bat ulerturot. Baina horrek esaldixak bizitzi aldatuzte. Osa, liburu erdi... Zin da esaldia. Liburu... Ez diguzu kontatuko? Ba ez. Ai, ama! Ez. Hau norberak irakurri berdau. Ez, bai, mizte isu gordetiko menire. Bueno, ba... Arantzatartin ibilitxe. Da, sensazioa baina emoten da munduko ezagutza guztia mentxe liburun batute dala. Bai, holako zen musika epiku, mezirau. Ordun, holan, labur Espinozan teorixi esplikateko ez, berantzako
Jangoiku zer da? Jangoiku de sustantzia do natura, da... batetik, jangoikun existentzisi ez dau zalantzan ipintzen. Berantzako jangoiku bai existiuten da, horretxatxik esan ateu. Baina ez da guk ulertzen duen jangoiku. Gexagoa da, gero Stephen Hopkinsek eta esan izan da bena, ez? Eurak sinistekotan jainko espinozista baten sinisten da bela. Ze jainku de natura, baina natura ez ulertute horre arbolak eta berdetasune. Natura da, existiuten dana. Eta hemen euskeraz dakau oso esaldi politxe, zaguk esaten duen dana, emoten dauze, bibidarga bizala berba bardin esaten ez, suri-surixe, ondo, baina hemen kasun danak badakarbe bai beste asepzio bat, eta da, baden guztia. Claro. Existiuten dana. Orduan, dan hori de sustantzia da jangoiku. Eta jangoiku da mundun barrun eta lege batzuk jarraitzetxu. Eta hau mundu hau, benetan ezautzea jalaik ez da, misteixoik ez da, milagroik ez da, ulertu ezin janik. Dana ulertu laike, dana errezoin bitxartez edo arrazoimena bitxartez ulertu laike. Eta Spinozan jangoiku zer estan esplikata be hobeto ulertzen da, ez da jainko antropomorfiko bat, pertsonin itxurirakarrena, ez gatxu juzgaten, ez da guera bakitzen zerureala inpreinure jungo gazen, eta jangoiku ez da ez ona ez txarra. Bueno, ordurako sakrilegixo bat ezati jangoiku ez da la ona, beste gauza guztin hartin. Orduan, jangoiku, jainko religiosu desagertarazi etxen dau, lehen komentaro guen ondorixo politikuk dakarrelako, edo ez daki hau zer dan lehenaua, beran filosofisi datorren eta kasualidadez, ondorixo politikuk ala berak ja helburu bat baukan eta horreatxik sortzen da ben teorisa guzti. Eta bertako epokako galderak, ez da, jangoiko baik zelan onak izan, berak pertsonifikaban ona isati zer dan. Eta jainko baik zelan zoriontzu izan, berak zoriontasun individual aldarrikatzen dau. Orduan, Leibnizek jau irakurten dau, hau bombi hau, eta badu Spinoza bizitxatea. Spinoza hil baino, 4 hilabete lentsu haua. Leibnizek 30 urte ukazen. Egun batzu pasaten dau, dakauen froga bakarra da Leibnizek idatziz jangoikun existentzisi idatzi banela, eskema baten, eta gero hori Spinozai esplikatzanela. Baina, zehose pasazan, Leibniz esan gustore igeatu. Ez daki hauen ara ze komenta ben, ontzungun esaten gen humorun, ez da, Kijote eta Sancho Panzan hartin borun, baina txotxo, hori zelan esatezu ez daki hau olakoik alkarrai esan batzen. Baina, hor misteixue gehatzen da. Leibnizek gero ukatu, denporeta ukatu egin banbera egon zanik, ezautu banik. Spinoza 4 hilabetea hil zan, 54 urteaz, kristalak sortutako hautzelen neukan gaixotasun pulmonarrai agrabata. Hil zanin 6 karruaje atazitxu ezen, aidan beste gente jun zan beran atzetik, eta amen esan birdou. Berak esan eskatu ban, eskritoxu osozoik marka baiko kaja baten sartu, eta lagun batei eruteko, ze etikako borradora bertako kajoin eskutata eguan. Eta inok ezek isen, baina Leibnizek bai. Ze Spinozan lagunan bitxartez Leibnizek hori guzti baek isen. Bauan susmu, horra postumo bat argitaratuko zana, eta Vatikanok diarreitza, diar telefonutik ez dutzen diarrein, baina Vatikanok abizatzen Holandako elixiai kontu zibiltzeko, eta Holandako elixik bai luteranuai, bai kristaua, katolikoa, eta honek rabinuai eta bebai, eta pelotoik antolatu zitzu ezen, kontrolateko zoze sospetxosoik ikusten ben. Ata kontu ze, Vatikano alarmata egoteko eta ze infrastruktura, eta alkarren hartin gerraietxea dedikaten zin religioi guztik batein ben, Spinozan etikak argirik ez ikusteko, eta Leibnizek baek isen. Hau, Katalunian, juzenan bezala urriak bateko hautesontziak bilatzen eta mundu guztia dos jarri zen ordura arte baita behaien artean aserre zeudenak hautesontzi horiek bilatzeko abernunt zeuden eta inorketzekin. Baina gauzireze, Spinozan teorixan kontra gexen bizitza guzti jardun bana, Leibniz izan zala, ez ban ise bezan, ze Leibnizek baek isen.
etika argitaratzeko eta zeintzuk ebizen. Leibnizen berbaerdi bat nahiko izango zan, dana kartzelaratu eta etika inoiz ez argitaratzeko, eta ez ban izan. Rebilla ikasi. Orduan, holan, ez gala imitzen teorixan sartuko, esan behar dugu bakarrik, justo kontraku, ez? Sortuan, Spinozana mundu uin, uin baten morun ikusten barau, Leibnizek monada izeneko partikulak bat asmaban. Eta horren gainin eraiki ban teorixa busti, bueno, imagina zainki eundaka horren ingurun, gero jentik poematzat hartze bana, ze kredibiliade, askoike ez elkan. Baina ia zan hola, paradoja batea. Ze, jangoiku eta monadin arteko relazioei dagokizunez, ez da, jangoiku espada monada bat, Leibniz espinozistire. Eta jangoiku monadi bara Leibniz ateure. Wow. Orduan, imagina zeuen bizitzako 100 urte pasatezuela gaina Spinozaz obsesionata. Ikustan Descartes zen teorixetan ikusteban Spinoza eta zizan Descartes kritikaten. Locke eta Newtonen horretan bebai, kalkulutan eta matematikan ikusteban Spinoza bebai kritikaten txinuk. Eristen gakon txinuk espinozista zenela ze txinuk ateutiz. Bueno. Eta txinuk kritikaten amatxuan, modernidade, materialismo, ero ateismo ikusteban, horretan Spinoza ikusteban, eta danan kontra idazten, eta eskanin, aiaten da konklusioire, ero ateu, ero espinozistirala. Boa, Maia, gero meme bat pasako izut, sortu inbardet badao, meme oinarri bat dala, diabia aurpegita batako ez da izateko, why are you so obsessed with me? Zatik zaude, nekin hain obsesionatuta behin bat Spinozakin abezea Leibnizekin. Eta Leibniz. Bai, hemen gaina esan berde, Spinoza beran teorixerala autosuficienti, baina Leibnizena teorixa reaktibure. Ez da ulertzen Spinozan teoriri pai, beran kontrain jako, orduan menpeku de, eta tristire, baina, bueno, Leibniz askanin, oso amabli izan, baina arerio eta enemigo asko sortzeko gaizan bebai. 30 urtea zilizan holan gauza estrambotiko baten muren ikusten ben, artritisa ondio kanbio kerraua, beran pelukiaz, Parisko erropakin. Askane arte jentiai diru eskatzen egon zan, eta egixera, beran bizitza guztia jangoiku defendiuten pasaban, baina Elisa inoiz ezala juten. Bueno, hoi tipikoa da, Hoi askotan pasatzea. Hil zanin be, sakramentoik ez ban hartu, eta, anekdota morun, ez da, hil zaneako kriston dirutzi eukan, eta hiloba bat, ondarrutar loba bateke eredaban dana. Claro, lobin handri, entera zanin, olako dirutzi eredabenela, posan-posaz, azizan saltoka, behan gaina jauzizan eta hilin zan. Baina, bueno, eta parra jezu, A ber... Hau ez da, ze kristau txarrak zeaten. Ez, baina hau aspaldi gertatu zan da, orduan parra indezake. Bai. Nire graziot ez da bizitza guzti, jende guztiai diru eskatzen ibilitxe bero. Hori oso argudio... Hori diruai garrantzi gehiagin emateatik, Bai. Ez, Nola denbora pasaban parraitiako. Zuk ez hau dituzun mundu guz... A ber, gero itzengo duguntaz. Niri grazix emot ez da, bizitza guzti, mundu guztiek diru eskatzen pasata gero, aberatzil zan, eta beran heredero bakarra alargun duen ban, fortunin ondorixoz. Wow. Bueno, eta orduan amaitzeko, zer pasazan bixan artin? Ez daki hau, ezin jau jakin. Zer gertatu zen Spinoza eta Leibnizen artean? Maia Beitia kontatuko digu, zer izan zen bi gizon hauen artean. Europa 17. mendearen azken txampan gara. Eta heriotzaren kutsua du kontakizunak. Ai, asko gustazta. Baina kontatu. Bai, ez daki hau ezen jo jakin. Orduan liburuk oso erantzun filosofiko politxe moten dau. Eta da, klaro, zerbait 100 urtin ezin asimilata egoteko. Eta holaniko obsesionateko. Eta beran teori xire, Spinozan bitxartez Leibnizek beran buru hobeto ezautu banela. Wow. Ondoa?
Bai. Eta gero, bueno, historiako ironixak, ez da, gaur egunin, bueno, Kant etorri zan, eta Kantei eritxigakon, Deka, Spinoza eta Leibniz arrazionalistan taldi negoa zenela, eta ero Locke eta Hume eta beste honek empirista zinela, Natx eta Spinoza handik asko edan ben, baina ez bene aitortzen. Eta orduan, etxen da, ez, alkarren kontrako teorixak izango bazen gaurun. Baina Spinoza eta Leibniz, alkarren albune esplikaten diz. Eta gaur egunin, bueno, azeri zapurtxu bat Spinozai berantuk iso emoten da esaten igual, Kantek esan da jarretxu biharrik ez dakau gaur egunin. Aizu, Ze misterio eta ze kontu, Jo, segun, Bueno, niri apasionanti eritxitzen gazta, bai Spinoza, bai berante horixi. Niri galdetuko bazten, zein filosofo berpiztuko zeunke nekarriakat Spinoza? Bai, Bai, bat ez kuriosidadi, ze itxura ukan be, bai, imagina zeure albuko portaleko pertsonan baten itxuri dakarrela. Porque, claro, erdi itxura espainol-portugesa, imagina zu albuko portaleko tipu, dala. Paco. Bai. Paco. Maia Beitia, mila esker, agurtu hartzetxugu. Bai, eskerrik asko. Eta zai entzuliai segituan gara bueltan, nera taldekoa gurekin izango ditugolako musikaz gozatzeko, eta bai, lasaiago ibiliko gara, ez da eriotzik, diruak ez du inorakatuko, traiziorik, Vatikanoak ez du, ejertzito da armada erdirik ateako gure bila, baina, tira, ze gustora ebili garen mazaztigarren mendea marrena. Eskerrik asko, Maia! Eskerrik asko! Aio! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia. Netflix plataformak euskarazko edukiak aldarrikatzeko sinadura bilketa duela 2 hilabete abiatu zen eta bide bikaina darama. Gurekin da zuzen ere mugimendu honetako kide bat, Einaut Zeharra, kaixo Einaut. Kaixo, egunon. Bai, ekimen hau abian, otsailaren erdialdera edo jarri zuen martxan taldeko kide batek, apur batera bapatekoan edo, eta 2 asteren buruan, pentsatu, 2 asteren buruan 6.000 sinadura bilduak genituen jada. Orain, berritzu duela astebi agerraldi bat egin genuen Durangon, eta bertan norbanakoen babesa jasotzeaz gain, jaso genuen ere bai euskalgintzako eta ikusentzunezkoen arloko eragileen babesa ere bai. Eta egia esan oso pozik, oso pozik gaude bai. Azken batean, azken markada honetan ikusentzunekoen kontsumoa asko aldatu delako, Einaut, plataforma hauek oso indartsu datoz, gero eta gehiago kontsumitzen dugu streaming bidezko plataforma bidez, eta euskara horretan atzera geratu dela esango dugu, edo ez dutela kontutan hartu beharrekoek, edo hartu behar dutenek, edo ez dago presente gutxienez, ezta? Bai, hori da, horrek eskatzen gaitu. Euskara ez dago presente streaming bidezko plataformetan. Bueno, esan beharra daukat, guk gure ekimena zentratu dugula Netflixen. Netflix delako merkatu horretan liderra, merkatuko eta haundiena daukana. Baina, plataforma guztietan eragitea da gure asmoa. Euskal biztanleen 10-tik 6 daukagu edo dauka horrelako plataforma bat etxean. Erreparatzen badiogu adintarteari, ez pentsa gazteen kontu bat denik hau, gaztek argi dago kontsumo maila altuago dauzkatela, 18 urtetik 24 urte bitarteko gazteek 80 baten kontsumitzen dituzte plataforma hauek, baina kontuz, 50 urte bitarteko adintartetan ere bai, 80tik gorako kontsumoa dago, ez da. Claro, kontua da, euskara espaldi dago presente plataforma horietan, pentsa dezakegu honek zeragin izan dezakeen epe erdi edo luzera begira gure hizkuntza ohituretan, gure mundua ikusteko eran eta bar, ezta. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 6-etatik 7-etara, kultur tartea, naiz irratian.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Kamera zarra oroitzapen ez guztia ohartu altzara noiz bai denborarik ez dugula euritan tekiloratu nahi. Itxasori begira jarriko gara orain bigarren kafea nera taldearekin. Anoetatik eta Astazutik etorri dira Iñaki Mujika, Txomin Urdanpileta eta Xabi Zubeldia. Haien singela aurkezteko gure entzulei. Hilabete pasatxo da gurekin harremanetan jarri zirenetik eta azkenan lortu dugu bat eta bestearen agendak elkartzea, asteazkeneko irratsaio hau musikaz blai osatzeko. Bueno, ongi etorri Hirukote. Itxasoari begira da zuen lehen singela. Konta iguzu pixka bat nera taldea nondik, noiz eta nola sortu den? Bueno, azkenen ni konfinamendu garaien kanta batzuk sortu nituen eta neukan idea horiek azkenen produzitzeko estudio baten eta ondo grabauta. Eta ni bakarrik nahi nun bateria bat, bajo bat, gitarra elektriko bat, orduan Txomin koharriako ardun ezautzen nun, eta sonion lagunduko zian bateriakin, beha bilatuzun Iñaki, lagundu zigula azkenen gitarra elektrikakin, bajoakin, eta mutrikune ongea grabatzen Ame Estudiotan kantau, eta erabaki genuen hortikan nera taldea sortzea. Hau da zuen lehen musika proiektua, Hiruron lehen proiektua? Osa, batea bai, baina gero aparte beste batzuk opintau. Bakoitza bere aldetik. Ez dakit ondo entzun den? Bai, urbildu mikrora beldurri gabe eta giratu pixka zuere gana mikro hori. Hori da. Zateran zinen, Hirurok elkarrekin lehenengo alia dela, baina bakoitzak izan duela bere proiektuak edo egin duzea gauzatxoak. Bai. Eta gaina, gaztetxoak zarete, orduan ez bat urte gazu, jakin badaiteke? Desberen, nik 21. Nik 18. Eta nik 22. Adin horrekin jakitea posible izaten da Iñaki. Pero adin gehiagorekin izaten dira arazoak. Hortik gora izaten dira problemak. Adin horrekin. Zuma dut dituzu, Iñago? Nik 35. Nik ez problemak, bale. Nik gutxi dauzket. Ia 36. Bai, gertu dauzkat 36ak. Iepa. Dena den, 3 zaretela esaten egin gara, baina singelan uste dut 4 zaretela, ez da? Horre eukidezue Antxon Sarasua piano jotzaia ere, uste sintak sartzen ibili dela? Bai. Eta zen izan da, berarekin elkarlan hau? Ez geha behakin elkartu. Azkenen, gogorra batu genuen gure zatik, eta gero Axularrek behakin kontaktun jarri zen, eta behak sartu zituen sintek eta piano batzuk eta hortik. Esan genion gutxi gora gure idea zintzan kantakiko, eta behak ezkeren oso abila da, eta esan zigun zoze politia eta gozala hortikan, da bai ateratzen. Bai. Oso pandemiako elkarlana, elkarri ikusi gabe elkarrekin lan aitea. Bai, egia esan, mendikan pasa diren musikari desberdinek esaten dute, bai da, ez dut ezagutu. Ezkenen email bat bidali genuen, WhatsApp bitartez audio bat, beste ez dakiz zer, eta... Pentsa, Olat Salvadorrek Iban Ferreiroren kolaborazio du bere diskoan, eta ez du Iban Ferreiro aurrez horrek ikusi, ez? Egia da. Ez dute ez da elkarri ditzigin, uste, ez da horako harremanik izan. Axular Arizmendi Ame Estudioak berezkoa nabari da, kantu hontan. Zuek ere nabari duzue, alegia, beraren gana jotzerakoan jaso duzuen honen bilazen biltzaten pixka bat? Bai, azkenen, hori da, gitarrakin basortutako bat, eta bai genukan burun noa nahi genuen iritsi, baina ez genitun bidek ikusten orduan Axularrekin ongina, eta beak bideratu zigun, eta emaitza guna egenuna, eta inkluso gobea izan da orduan, oso pozik. Bai, aldaketa bat ikusi izan. Beakin ensaiatuta gero, eta beakin... Hori ez, igual zu ikusi zen dituzten ate batzuko itxita, ateak bat zeudela, eta beak ez da izuen ez, ireki ate hau eta autopatuko dezu eta pixka bat... Bai, gero beste zati bat genekan berez, nesantzun ez, hau hobeto ez bat deus hartzen, eta nik uste asko zobeto balitu dela da.
Kontatu guzu, zuk hori ez, pandemi konfinamendu gara hortan hasi zinela abestiak sortzen, nondi dator abestia, o nola sortu zenun itxasoari begira? Bueno, abestia azkenen nik uste deno pasagun bezala garaikorrak izan zian, konfinamendukok. Orduan abesti honek itxeiteu, bai, azkenen hau dena bukatzeanen, kantak esateun bezala, iristen momentoi lagunakin gauza txikitaz disfrutatzeko, maite dituen pertsonakin, eta hortaz dijo abestia. Gero, doinuei erreparatuta, pop rocka da, uda girorako barkatu oso aproposa, oso errazi entzuten dare, bai, ez uste irratetan eta entzuteko oso aproposa dela, ez dakit hauztan biletzen zenuten soinua irurok? Bai, oza, guztiz. Gero gaina, estribilloa ere oso itxaskorra da, estribilloa iritsi aurretikan ere erraz entzuten da esan dugu bezala, badaukari, musikari beti zaten dute hori dela zaiena, da zuek lehenengo abestiarekin ja ari zarete hori egiten. Bai, bueno, egia esan, ez dugu bilatu horte iristea doi lortzea, atera da, azkenen, zuk esan ezun bezala, gitarrakin kanta lasaiago bazan, eta gero bateria sartuta, gitarra elektrikoa, baina zehoze potente bihurtu. Abestia atera zen, orain dela hilabete inguru, ez da? Bai, hortik. Bai. Bueno, gaur sartu naiz YouTubera begiratzea zenbat ikustalita zituen, eta, bueno, 2000 dazka, ez da bat ere numero txarra. Horrek esan nahi du, ez dela bakarrikan zuen familiakoek, eta zuen lagun bakarrikan ikusi dutela. Jendea ari da entzuten, abestia ez, postekoa da. Bai. Eta Instagram eta Spotifyen bastante erantzun hona jaso du, eta oso pozeo. Bai, eskertzekoa. Espero zenuten horrelako erantzuna hain azkarri izatea? Ez, batez. Batzutan ez, zu inigo musikari izan da, jakingo ez, batzutan lehenengo hilabeteak edo bintzat izango da zaiena jendea lortzeko, jendea erakartzea, ez? Gero etorri daiteke push bat, baina hasieratikan. Ez dakit inork baute duen ekuazio logiko konstante bat. Bai, ez esango nuke, baina gero gertatzen dira horrelako kasuak, ez? Oso ondoren era arrakasta duten kantuak, eta aldrebez, ez? Lehenengo kolpean asko eta gero ezin mantendu. Zago ekuazio bat hor. Honena hasieratik bukaerara topi biltze, ez? Hori da, futbol partidaten bezala, lehenengo gola lehenengo minutuan eta 5/80ean. Beraz, jarrai dezatela golak sartzen izu. Dena den, zuek, nerakoek, handicap txiki bat zenekaten abesti honekin, ze jakingo dezuen bezala, Benito Lertxundik ere badauka itxasoari begira, ordu hori, YouTubeen edo jartzekoan, lehenengo beti gartzekoa. Bai, ni berandu kontuatu nintzen. Bai, hori esan nien. Ba, ni bantxe. Lehenengo notizi. Egoa Benito etxen, YouTubeen jartzen itxasoari begira eta kaguen. Ate, etxukazteo komentzea. Ze, hostia. Baina bueno. Igual esango, bertxio bat, ata dute. Baina ez gaina egin de proba ea lehenengo agertzezan Benito edo etzan agertzen, eta bai, Benito agertzen da Benito Lertxundi lehenengoa, baina ja bigarrena zuek zate, orduan ez da bertxio bat, 8 bertxio, Benito Lertxundi zuzenean, orkesta sinfonikoarekin ez. Behintzat, hor bigarren agertzen da, así que iristeko errexago da. Aizue, eta nera izena, nondik dator? Nahiko komeri euken ditungu, asmatzeko. Ui. Bai, hasi ginean izena pintxatzen, eta, bueno, hiruok ados jarri ginean talka izenako benula. Gustatu zitzaigun, musika estilo desberdinak eta talka izena, eta behin Instagrameko kontua hain, logoa hain, dena pintxauta, eta Instagrameko kontua ja talde bat batzeola talka izenakin, orduan berriro zerotik astea. Gauzat esango dizuet, asko zegokigo nera talka baino. Orain arte entzundakoarekin, nire ustez, nera asko zebetu dakizu, Bai? Nik ala esango nuke bintzat. Eskerri asko. Haizu, eta igual hobeto sentiarazte izu ez bestela amor horrekin, jode. Talka izena bargin nien da, beste ez oik ateitu handak, dieta. Ba, izu, nahi nera oso gozasun atzit. Nera oso polita da, izena? Bai, motxa. Errexa. Egunetan, igual, nera eta talka elkarrekin jotzen, bata besteren telonero. Nezko bitxita zerta, así que kolaborazioa eta loko gauzak. Badakizu ez ezten errexa? Goiuriren sarraskia gainditzea. Epa, a ber, ez beldurtu gure gonbidatuak inigo. Sarraskia. Bueno, sarraskia da elkarrizketan zatitxo bat,
zati hontan, tarte honetan, letrak aztertu eta letren inguruko galderak egiten ditugu. Kasu hontan, abesti bakarra ere egin. Eta, bueno, bi galdera bakarri dauzkat, Esan. Lehenengo galdera da, itsasori begira, esaten dezu behin eta berriz abestian, baino anuetan eta asteasun, ez dago itsasoik. Orduan, nik galdetu behar nizuen, ze itsasori begira, baino, inspirazioa etorri zait, eta bueno, inspirazioa ez, beste norbaiten komentario bat ikusiet, ze abestia YouTubeen dago, eta YouTubeen dago komentario bat, norbaitek galdetu dizue eta ez diozue erantzun. Ui ba. Galdetzeula, peñiskola ote. Orduan, nik hoi galdetu nahi nizuen. Peñiskolako itxasoari begira, abesten duzue? Ez, azkenen eozein itxasokin konformatzeka da Gozintzulokin. Baina ez, peñiskola idea oporreta txikitamen oporreta juten itzan leku bat. Orduan bertan amistade asko lagunak eta horko batek idatzi zuen eta enion erantzun nor, baina WhatsAppetik erantzun nio. Vale, perfecto. Oso ondo, perfecto. Gauza bat, anuetan ez, baina asteasutik handazarratillo eta Benito Lotxundik ikusten zuen itxaso berbera. Ikusten da handiken, Txek, beraz... Asteasuko errekare... Eta bigarren galdera da, ea Euskal Herriko talde baikorrena zeaten. Ze esatezue, zorionez betetako larun bat gauak datoz. Nik ez ditut ikusten, oso urruti ikusten ditut guaindik, orduan oso baikorrak, ez da? Bueno, gu positibo, orduan espero bali eta azkarren bukatzea hau, eta larun bat gaueko afarik, parrandak, eta jala iztere etortzean gogokin gaudela. Laizter etortzean. Bueno. Sarraskia gainditu duzu. Ez da gutxi. Bueno, Irikote, aurrera egin behar dugu eta agurtu aurretik, agurtu egingo zaituztegu eta ondoren prestatu duzuen bertsio akustikoa, irratirako bertsio bentzungo dugu. Beraz, esker mila, iruroi, zorterik onena, kontzertuak datozela parranda, zoriontasunez eta askatasunez gainezka egiten duten larun bat horiek, ze guk ere bizi nahi ditugu, eta nire ikusten balin bada anuetako gaztetxean eta kalimotxo eskutan, kategorin. Perfecto. Baiotz? Bai. Punto. Baiotz. Badoaz, segundu batek irakasle izango zuen Andres Zubilak egin zuen Gurisi izeneko kantu hau, eta kantu honekin badoaz gure set akustikora nerakoak. Eskerrik asko, iruroi, eta nahi duzen arte. Bigarren kafearen laborategian, gurekin akustikoan, nera eta euren itxasoari begira. Argazki kamera zarra, oroitzapen ez bustia, hartu atzara noiz bai, denborarik ez dula, euritantekin loratu naiz, uda berri kolore derrauen artean, milakate itxi ditu, zure lehioa zabaldu. Itxasoari begira, pasako ditu miagau, eta olatu bakoitzarekin dantza galdoan doa. Itxasoari begira, besarkatuko zaitut, hau dena maitzea, hau dena maitzea. Askatasunaren giltza, norberaren bizigrina, zori
zorionez betetako larun bat gauak datoz, brindis bat zuri begira, herriko plazetan barrena galduta, udako gau luzetako euri usaia dator. Itxasoari begira pasako ditut milaka, eta olatu bakoitzarekin dantza galdu badoan. Itxasoari begira besarkatuko zaitut, hau dena maitzean. Pentsamenduon guztien gainetik egangoaz, izarren artean, eta gaur zuzara, zure bidea idazten duen bakarra, zuzara. Pentsamenduon guztien gainetik egangoaz, izarren artean, eta gaur zuzara, zure bidea idazten duen bakarra, zuzara. Itxasoari begira pasako ditut milaka, eta olatu bakoitzarekin dantza galdu badoa. Itxasoari begira besarkatuko zaitut, hau dena maitzean, hau dena maitzean. Itxasoari begira pasako ditut milaka. Nera taldea itxasoari begira, bagoaz aurrera. Keep calm and bigarren kafea. Bueno, eta nahikoa musika izan dugu? Ez. Noiz bai dago nahikoa musika? Uste dut pixka bat gehiago behar dugula. Erantzungo zenula. Hainbeste ezagutzen gaia? Ez, erantzuna tipiko egia da. Vale, agur. Goiuri the original. Joder, fuerte, da gara Goiuri. Ba, aurrera egingo dugu bai, baina gozo, ze gurean dugu Berde Prato edo Ana Arzuaga, edo zera Iñakik esplikatuko dizue, nolakoa den urrengo ezagutuko dugu musika proiektu. Anai batek besteari tabernan esan zion, zu baino hau zara eta banaiz neskak dio, aulkitik Urteko ezusteko musika atxinenetako bat izan da Berde Prato. 7 abestiko lan argitaratu du Ana Arzuaga Tolosarrak martxo bukaeran, Kondaira ederrura. Diskoaren izenak iradokitzen duen bezala, ederra da Anak sortu duen unibertso musikala. Ahotsak garrantzi handia du proiektu honetan, baina baita teklatuarekin eta luperrarekin sortzen dituen doinuak. Berde Pratoren musikak badu tradiziotik, baina edaten du asko musika garaikidetik ere. Murgildu lasai gaurko bigarren kafeko elkarrizketa akustikoan. Bueno, Ana, ongi etorri. Mi esker. Arratsaldeon. Txaldeon. Nola sortu zen Berde Prato? Zu ibilita zara bai serpiente, bai mazmorra taletan, bazuen zerbait berria kontatu nahi izatetik, edo nondik etorri da? Ba, egia esan, nik enun planteatzen bakarkako proiektu bat abiatzea, baino serpienten egon da Jon Mantxizidor musikarit artistak,
ezagutzen nindun eta proposatu intziten Larraskito Klub Bilbon daun klub musika esperimentalakin eta soinuakin zerikusia dakan klub baten aizan, kontzertu bat antolatzen aizan, ez? Artista ezberdinekin eta bar, eta orduan pentsatu zuen igual ni ikusteakon, nik bakarrik zehose eraman nezakela, esperimentun bat, froga bat edo, innezakela. Eta orduan proposatu intziten. Eta momentun, esan nun, erakargarri irutu zait ideia hau, ez? Orduan, probatu inun, baino berez, neukan pentsatuta horrekin jarraitzea. Así que zehose, pixkat, kasualidadeko gauza bat izan zen, bai. Pasatzen da askotan, ez? Kasualidatikan edo gogo hartu, gustoa egon, eta, aurrera. Bai, totala. Berde Prato izena bera ere oso iradokitzailea da. Naiz, elkarrizketa desberdinak eta irakurtzen, eta ikusi dela Jan Batista Basileren ipuin bateko izenburua, ezta? Bai, hoi da. Bai, nire amakintzun, zuek bakizue, hemengo Tolosako antzerki tailerreko zuzendaria da, eta ni txikian nintzanen, beak obra bat intzun ipuin hortan oinarrituta eta beste ipuin batzutan, eta orduan karteloi beti egon izan da etxen, ez? Eta nik beti ikusi izan dut, eta oso erakargarria intzait beti, izenburu hori, kartel hori, eta orduan nola izen bat jarri behar nion proiektuai Larraskito klub hortako eventurako, ez? Esan ostras, ze zaila, izena jartzea oso zaila. Eta esan Berde Prato politxa da, ez? Eta ez dakit azkenen pinturakin, ipuinakin harreman auke eta proiektuak beak baita, así que... Diskoaren garrantzitsuena da, bintzat, abestiatik beste eramaten duen hildoa esan dezakegu ahotsa dela? Baude zati batzuk kapela, abesti oso bat ere uste daula kapelara, ez? Bai, ahotsa da azkenen, oizan... eski oinarria hori izan da, ahotsa, ze azkenen nahi beti erakarri izan dit asko, ez? Ahotsak dauken boterea, transmisio boterea, ez? Abesti herrikoietan, ahotsak ze presentzia dauken, eta orduan nola ni gaina ibilitako proiektutan, beti ahotsakin ibili naiz batez, teklatuakin baita, baina batez ahotsakin esperimentatzen, modu natural baten hori izan da garrantzitsuna diskontan. Aipatu berri dizu ere, oinarria ahotsa dela, orduan, abestiak sortzerako garaian ere ahotsetik abiatzen zara, baina ezagite letratikan zuzenean, edo ahotsaren melodia batetikan, edo nola? Bai, melodietatik normalen, bai, grabatu ditut igual mobilen, edo hortik eukitzeitut burun, eta bai, pixkanaka doinua sortzen nijoa, eta gehoia hitzak, eta bai, gehiago kostatzen zaititzen kontua, bai. Eta gero ja sartzen zoaz beste elementu guztiak, ez? Teklatua, lurperrakekin sartzen dizun beste ritmo, atmosfera horiek datoz ja pixkat gerago, ez? Bai, ez dakit bigarren plano baten nuk esango zazkenen abesti bada, ez? Bere elementu guztikin, baino bai dala zehose igual subordinatua dauna, edo bai, osagain garrantzitsuna azpimarragarriena ahotsa da, bai. Esango zizuten, baino ez, zure kantarak badaka zerbait, zakit, ezberdina da nitza, zerbait berezia bintzat badaka, nahi bez, ekartzen du gora pixkate musika tradizionala, edo herrikoia, imaginatzen dute esango zizutela, bin baino goiotan. Bai, musika herriko jana eta berezian eskerrik asko baino. Bai, musika herriko jana, zehose iaia bilatua da, ez? Netzako iturri oso garrantzitsua izan da, eta maitasuna handia daukat musika herriko jai, maitasuna handia diot, eta noski bat zehose bilatua izan da neurri baten, zehazkenen lehen aipatutakoa, ez? Bada zehose musika herrikoien oso garrantzitsua tradizio orala, ez? Eta nola urteetan zehar urte asko pasatzean, eta herriak, ez, kantatu diteitu abesti horiek, ez? Eta letrak, eta beti gai berdinei buruz bultak ematen, eta hau dana, ezakit oso interesgarri iruzte zait, ez? Eta proiektu honetan nolabait baina nula islatu maitasun hoi, ez? Eta horreatik nik uste melodiak simple dira, baino aldi beren hor sartzez ezkizu burun, ez? Musika herriko joko melodiekin hoi pasatzea, ez? Orduan, bai nahi nula olako zein, baino nire begirada eta nire bizipenetatik
pasatuz, ez? Esatezuna begirada igual garaikide ego batetik. Ahozkotasunaren ideia horrekin oso lotuta dago azkenen zure izena, hori Berde Pratorena, ipuin kontalaritza beti izan da ahozkotasunean, orduan lotura ere hor badago. Eta zein izan dezakegu direla zure referenterak, adibidez promo horrian badago zatitxo bat jartzen dula. Gustatuko zaizu, gustatzen bazaizu, Nico, Cocteau Twins, Macy Star, Mikel Laboa, horiek dira referenteak edo? Horiek izan dira gehiago kanpotik jarri izkiatenak, ez? Osea, Nico, Macy Star edo Cocteau Twins ez ditutola entzun, osea, gehiegi, egia esan, ez? Osea, netzako referente modun segun zeri buruz aigean hitz egiten, pertsona oso desberdinak daude, ez? Adibidez, jarrerai buruz aiba hitz egiten, edo ahotsai buruz, edo emaitza, abestian emaitzai buruz soinu aldetik. Eske oso gai desberdina dira, ez? Azkenen ordun, karo, erreferente, osotasun baten erreferenteik ez dakidakaten ainargi, ez? Osea, nik uste bai dala, elementui behi da, erreferente asko. Mikel Laboa, noski, ez? Baina esate izut musika herrikoia, edo derrepente reggaetoia, edo Dido eta Eneas opera adibidez, oso erreferente oso potente izan danetzako, bai gai aldetik, dala ez, nola, amodioa, hau dana, eta geho beste aldetik, jarrera, malenkonia, tragedia, ez? Eta aldiberen narratibidadea opera badalako, ez? Orduan, ez dakit, baino bat aipatzearren, osea, asko daude, baino igual beste alde batetik behiratuta, ez? Zure musika definitzeko garaian, ez dakit, beste definizio bego baten faltan edo, ez dezako experimentala dela, edo, askotan erabiltzen den bai, abangarde edo hori. Gustatzen zaizu asko experimentatzea, doinu berriak probatzea, gauza ezberdinekin saiatzea? Hombre, netzako experimentalan kontua da jarrera bat, ez? Osea, zuk nola ikustezun sormen prozesu bat. Eta orduan, zentzu hortan bai identifikatzen naizela, ez? Da posizio bat mundun. Eta orduan emate izkizue estilo batzuk, musika estilo batzuk, edo musika iteko forma batzuk, eta zuk hortik naizuna aukeratezu, naizuna zalantzan jartezu, orduan zentzu hortan esperimentalitzak balio dit, noski. Gero, enuke nahi emaitza izatea oso urruti gehatzea jendearekiko edo, ez? Osea, zentzu hortan igual ez deta inbesti ikusten. Jo, ez dut uste, gaina hori pasatzen da nikan urrutiz, hori nik eukin aukera ikusteko zure kontzertua oinatin, eta, nik ondo dintzen, ni neu, baino jendea lotu egiten zara, osea, jendea zeon, eseritan bar dugu gaur egun, baina benetan zeon hiltzatuta bezala, eta hori ordu erditxo horretan sortu zula mikrounibertsio bat hor antixena gaztetxe barrun, eta lotzen dut, eta jendeari erakarmen almen hori edo hipnosi moduko bat bai egiten dula. Zeondo. Eta hasiera baten eman dezake, entzuten dezun lehenengo aldi baten dela nahiko minimalista, zentzu positibo batean, zentzu txarrean elementu gehiagi zaudela, baina ez da entzuten, daude matiz pila bat, detaile pila bat, sarreran entzun dugu ez, justo egin entzuten anaien kanta, eta hor daude txistuak, txalotxoak, orduan. Bai izan etekela minimalista zentzuan, ez daudela instrumento pila bat edola, baina matiz eta detaile pila bat daude, ez da? Bai, nik jarrera edo, filosofia minimalista horrekin, identifikatzen naiz, karo, nik ez dakizkit gauza asko iten, ez? Osea, bakarrik proiektu bat itea, nahi oso zairuitze zait, eta ezagutza pilo bat falta zait, hasteko, ez? Gauza askotan murgiltzeko, ez? Alde batetik, hortik abiatzea minimalismoan aukera, baino bestetik baita, hoi aprobetxatzean datzan ikuste erabaki onena, ez, dauzkazun baliabidekin aldezuna egiten, ez, saiatzea, eta orduan, karo, zentzu hortan nik uste, bai, saiatu naizela, piano batekin, luper batekin, eta hotxakin, ez, zehoze landua iten saiatu naiz, eta adibidez Jon Agirre Zabalagak, Zabala bezala ezagutu dela, musikari bezala,
guazen ibilitakoa, eta horrek estudioa daka Bilbon, El Tigre Estudios, eta behakin grabatuet, eta adibidez beak asko lagundit soinu aldetik, ez nola soinu bat eraman bere alde sofistikatuenera edo, bai. Diskoa aipatu dugun bezala, kondaira ederrura deitzen da, eta, urtu bat zaitugu, amaren kanta, mutilarena, lagunena, aurrarena, itarena, anaiena, eta neskarena. Hoiek dira kondaira ederronen protagonistak? Bai. Protagonista hundina mutila da, ze mutilai buruz hitzitea besti guztitan, baino bai, hoiek dira protagonistak. Eta guztia daude euskeraz, kenduta neskaren kanta, gazteleraz. Zerbaitegatik? Bi arazoiengatik, bat narratiboki zentzua zekalako, zen berez mutila badijoa, ez bere herritik, eta dana familia lagunek denak euskeraz kantatze jote, baino gero neskak erderaz kantatze jo, así que, netzako nere burun zentzua zekan nolabait neska hoi herritik kanpo zeola adierazteko. Hoi alde batetik, eta gero bestetik reggaetoia dalako abesti hoi, eta enun aurkitzen modua euskeraz reggaetoi bat iteko tani ondo gehatzeko horrekin hola gustoa, ez? Osa, enun oso konforme. Orduan, bai, erderaz inun. Bai, egia da, justo hor dagoen bita hor, bada oso, basiraten ezein ezan, berde praton reggaetoia dago, bai, entzun hor, bai. Dago. Orduan, disko hau kontzeptuala da, historia bat kontatzen du? Neurri baten bai, klaro. Alaren nik uste historiaz balimakizu diskoa kontzeptuala danik, eta bar, berdin dula, edo esperot. Igual disfrutatu dela kontatuta edo konturatu gara. Oida, ez zula aitaren bertsioa entzun behar, amaren bertsioa disfrutatzeko. Oida. Nik galdera bat daukat, lehen esan dezu, igual melodia iten nahi zehala, audio bat grabatzen dezula, erakusten dizkiozu norbaiti edo abestia bukatuta egon arte ez diozu inorri erakusten? Ez diot inori erakusten, ja bukatuta edo bukatzeke, ez? Hortxe da honen bai, baino bestela ez lotxa hundia mateit. Beno, hemen ari gara, galdetu, baina entzun nahiko dugu Berde Pratoren musika, set berezia gaur gurean hemen aritzeko, bigarren kafearen laborategian, eta beraz, entrevista setetik urrundu eta Anarsuaga, badoa gure set akustikora bidean. Bigarren kafearen laborategian, Berde Pratoren eskutik, aurraren kanta. Altzoan esaten dit Igotzeko emeki eskatzen dit Hurbiltzeko Gertu nagoenean hartzen dit eskua dirudi bat batean iberra mundua ezin badira erori oker guztiak orain horrela eutxiko dugu beste bide baten zai ezin badira erori oker guztiak orain horrela eutxiko dugu beste bide baten zai. Beno, entzun dugu aurraren kanta eta badator gure elkarrizketa setera bueltan berriz ere, Ana Arzuaga, Berde Prato, iaia
bat edo besteak baliokideak gurerako, eta diskaren produkzio prozesu horren inguruan galetu nahi digu, aipatu duzu dagoeneko El Tigre Studios, Jon Agrezabalagarekin egindako lan hori, bueno, We Are Standardeko kide izandakoa, baina bere produkzio lanetan ez dakit The Brandy Hips, Those Radios eta beste hainbat jenderekin lan egin duena, zergatik bera, zergatik Zabala eta zergatik harenganako hurbiltze prozesu horiena? No, berez, mazmurran ere aurreko talde baten beak grabatuztikun diskoa, ez? Eta orduan horreatik ezagutzen nun, eta konexio auki genuen, nahi asko uste ditaiten zea holko emate zizkiten ahotsak grabatzeko, ez? Eta, norbaitek aipatu zion nire kontzertu batea hurbiltzeko. Oso hasieran, oso hirugarren kontzertua edo. Eta hurbildu zen, eta asko gustatu zitzaion, eta orduan etorri zitzaiten, eta esan diten, jo, Ana, nik zure managerra izena, eta naiz managerra, baino, bitu, zure izena, eta osea, hola, oso, eta esan ziten, grabatu nahi zitula bestik, ze etzeuden ez interneten, eta ez inon, karo. Eta orduan, hasi ginen hola zuzeneko sesio bat prestatu genuen, grabatu genitun, eta Bandcampea igo genitun. Eta orduan, kontzertu batzuk jo nitun bere laguntzaz, eta ja lagunak hasi ginen izaten, ez? Eta orduan, karo, ja pentsatu genuen, hobeto grabatzea bestik, eta beak esan ziten, ez? Lagunduko zitela seiok bilatzen, edo dana delakoa. Eta hola hasi ginen, osea, que lagun izaten, vamos. Eta bai, eta orduan beak asko kontrolatzeu, ez, soinu aldetik, bere produkzio guztia gaina oain Zabala izenakin, eske da elektronika oso zaindua matiz guztitan, ez, eta orduan hoixe, esan dizutena, asko lagundu dit zentzu hortan, soinu aldetik. Nolako izan da, ez dakit, produkzio edo konponketa prozesu hori, zuke dagoeneko ideak luperrarekin, teklatuarekin, landua bazenituen, hor base ritmiko batzuk ere badaude, tekstura asko diskoan, noraino Berde Prato zenbateko esku hartze izan du alorroietan Zabalak? Nik dana konposatuet, eta nik dena indet. Osea, hoi, que quede claro. Ez baino, bai ez, osea, ni naiz musikaria, baino beha izan da nolabait soinu aldetik lan induna, ez? Osea, beak adibidez arreglo bat sartzezun, ez? Arpa soinu bat derrepente hor ondo baten edo paneo arraro bat, ez? Eta nik frenatu itenion, osea, nire lan azan esatea, jon hau ez, edo hau bai, eta orduan, hoi izan da. Gutxi gora bera hoi izan da, beak, gauza asko sartze zitu nola detaietxok edo soinu konkretu batzuk, ez? Osea, ahotsan ez dakiz grano, edo, osea, olako gauzazian. Eta orduan nik, normalen ez esaten dian, baina, gero baietz. Kritikan artean asko azpimarratu da reverra bera. Diskontan, reverberazioak, ahotsaren reverrak bereziki, testura, testu inguru sonoroiek sortzeko duen gaitasuna. Lan asko egin behar izan duzu rever horren bila, ze rever guztiak ez dira berdinak, eta hor ere asko dago, rever batzuk asko iluntzen dute, edo asko eraldatzen duten horberaren ahotsa, rever mila daude, analogikoak, digitalak, simuladoreak, hori estudiotan batek nahi adina, egon da benetan lan gogor bat, edo azkar xamar topatu duzu edo topatu du berak, edo hain gora ipatu izan den rever hori? Besti bakoitzen desberdina da, Osea, ez da, nik berez luperran reverra jartzi diot, eta atirar millas, baino jonekin, karo, esate izutena ez, beak hainbeste kontrolatzeu, 1000 rever jarri aldizkizula, eta horra besti bakoitzako igual egokina ikuste genuna jartze genuen, baina bai, bilaketan oski ondala, zebeak nahizundana oso zainduta, edotea bai. Diskoaren azalean ere ikusten dugu, Berde Pratoren azalean, Ana Arzuaga, zure autorretrato batetik abiatuta, Alazne Zubizarretak egin duen azala da, okerrez panaiz? Beak tipografia egin du. Tipografia, beraz, autorretratoa bere horretan zegoen. Bai, hoi da. Bai, oza, kuadrok nikin itun, eta beak maketatu intzitun, tipografia dana, diseinu aldea indu, bai. Orduan,
autorretratua bere horretan dago, zuk sortu zenuen bezala xeantxen kejatuta. Bai. Eta izan ditugu, eta orain ez ditugu gogoratuko, baina gogoran dut bereziki behin azalen inguruan aritu ginela Goiuri, Maria Romero Laspirrekin, eta talde baten azale ikarra herri gustatu zitzaigula, eta han Arzuagarena zen. Ai, ez, baina inbeste ipatu genituen, ja, egia da. Ez da, hainbeste egin dituzun azken aldian, edo buruan ote duzun, baina... Omagoren bat... Omagoren izango zen, Omagoren. Lore batzu. Osoan Arzuaga zan, gainera, azalura, eta gogoan dute, goraipatu genuela, asko gustatzen zaigula. Baina, bueno, orain hortan beraz elkarlanean edo topatu duzu azalerako eta diseinerako lan hori. Denbora de aurrera doa, eta oraindik Goiuriren sarraskia geratzen zaizu egiteko, beraz, bigarren kantuaren bila abiatuko gara. Aurraren kanta entzun dugu, orain dator Mutilaren kanta, aurkezpenik behar du, zerbait kontatu behar diguzunen inguruan, edo nahiago duzu soil-soilean jendeak entzutea. Soil-soilean, hobeto. Hala izan da dila, bagoaz bigarren kantu horren bila. Entzun dugu aurraren kanta, eta oraintxe txanda Berde Pratoren eskutik, bigarren kafearen laborategian, Mutilaren kanta entzuteko.
Beno, bigarrena entzun dugu, Ana Arzuagak oraindik badu zerri aurre egin, eta hain zuzen ere, gure sarraskiari egin barko dio aurre. Azalduko diozu Goiuri, berde pratori, zer den sarraskia. Bai, baino lehenago esan berdet, ze koordinazio gutxikin jotzeiteun txalok. Dola! Ensaiatu inberdeu. Gauzat esango izut. Zuk eta biok elkarreztatu genuenean, zuk txalo egiten zenuen kontzertutan 1 eta 3. Eta hori, musika gintzatik, epa, kuidau, orduan, erronka zaila dago, Juri. Vale. Akaso errexin genuke palmeo flamenkoa, bata bestearen kontra egiten den hori, inoiz saiatu zarete? Ez. Saiatuko gara, na? A ber. Ni temporatazu kontran, zaiena zuretzat. Azkar xego? Ez eman. Oso zaila da, bideoaren koordinazioan, hemen pantalla ardian daukagula. Bueno, niko ja besti baten itet. Egiten dezu? Ez daki fijatu zen. Enez konturatu? Inigo, ez tezu asko Ai, estudiatu. Lotxagabe. Hau jatorra gehan, baino gero? Enez konturatu. Baina, hau, jogatzen garai batean zala parrandako erronka, eta parranda gaurrera eginala, bilagun musikarik hori egin bartzuten, eta espazuten egiten zen, etxera joateko ordua badaukagu. Eta guk sarraskia egiteko ordua. Eta guk sarraskia egiteko ordua, baina, pentsa, sarraskiaren sarrera kareta, hause dugu. Sarraskia. Bueno. Beldurtzen du? Bai, pixka bai. Hoi da helburua. Vale. Baina, jazta, Gero ez da beldurgarria. Sarraskian guk hartzen ditugu, letra zatitxoak, eta hoien inguruan galderak egiten ditugu. Vale. Eta horri jarri diogu izena sarraskia, baina, bueno. Bai, hasieran ez da izergatik jendari beldurra ematen ziolako, eta orduan junginen pixat berotzen, eta Kandido Oranga grabatuzun sarraskia hori, eta naski Kandidok sarraskia hitza esaten badu beldurra ematen du, baina. Ez que pixat beldurra ematen du, ze batzutan, etortzen diren artistek ez dituzte beraiek idatzi letrak, eta orduan beldurtutu egiten dira, ez dakite zer erantzun, eta bestetan beraiek idatzitakoak dira, baina agian oso pertsonalak dira, eta beldurtu egiten dira, esatuterako ai, nire sekretutxoak kontatzera nator. Baina, bueno. Hori, bi egoeroiek ulergarria dira. Okerrena bakizu zer dan? Zin. Ez dut esaten hemen pasadenik, ez da pasako denik ere. Baina, idazle bati eskatu letrak idazteko, eta gero horren inguruan galdetu, eta hori erantzun edo defenditzeko gaitasunik ez izatea. Egia da. Hori da okerrena. Bueno, baina ja, hasingo naiz, zela. Aipatu deu, historio bat kontatzen duzula, hainbat ikuspuntutatik, neskarena, mutiarena, itarena, amarena, nahiarena, lagunena eta aurrarena. Nola egin dezu bakoitzaren paperean sartzeko? Ze, nik ez zaituten kasillatu nahi, baina imaginatzen dut aita etzarela. Orduan, egin dezu hor ez dakit, antzerkitxo bat zure buruan, edo zerbait bakoitzaren ikuspuntutik idatzi ahal izateko? Bai, azkenen historiotxo bat imaginatu nun, eta hortik divertigarria eta dana da, ez? Hola planteatzea antzerki modun, ez? Esan dizuetena leno operana, ez? Berdina azkenen bakoitzak ze esango luke, ez? Pertsonai bakoitzak orduan imaginazioan bidez, bai. Gero, abestietan ies egitari referentzia asko egiten dizkiozu, adibidez, Neskatxa ez joan, mutilaren kantan, arren aurra ez ies egin, amaren kantan, gero lagunek, aldezun azkarren agurtu, jun. Badu pixkat autobiografikotik, zuk ies egin izan duzu etxetik? Bai, ez da hainbeste ni sujetua naizenik, ez, diskontan. Baina bai noski, letra guztitan bizipenak garrantzi asko aukezuk nola baiteko egoera baten sartu alizateko, naiz eta imaginazioan bidez izan ez, baina berez bizipen hortatik aldendu nahi nun beste noa baitea iristeko. Ez interesgarrigoa irutzen zaiten eta ez hainbeste nire bizitza kontatzea ez. Orduan, oso ondo esan dezun bezala, iesaldiak edo norbait juteak, leku batetik juteak, garrantzi handia daka diskon, hoi da gaia, nik uste, ez? Eta nola hoi
pertsona desberdinek historia hortan nola bizi dezaketen. Baina eske bai, hoxe gaia oso ondo, Juri. Osea, guain aldrebes izan da, behaiek gainditu beharren sarraskia. Ja, zuei zea. Ikusizu nola manipulatu beten egoera. Wow. Eta ona zea, ze gaina aurrean daukezuna oso da ona egoerak manipulatzen eta tergiversazioaren unibersoan. Bueno, hoi zuk diozu. Eta azkenekoa da, eta hau ez da galdera. Ez dakit honi buruz zerbait esan nahi duzun, baina asko gustatu zait, adibidez, amaren kantan letrak dioela egiak ez ezala harrapatu, eta lagunen kantak hemen aztu duzun egiak harrapa zaitzala. Asko gustatu zait dikotomia hori, ez dakit horri buruz zerbait esan nahi duzun. Bai, eske, karo, lagunek kanta hortan ez gorroto zitzeitu ez, gaizki gatu ja, mutilakin ez, hor gatazkak eta amak, alderantziz, ez, amak nahi du mutila ondo dotea, orduan, bai, ondo fijatu zea. Sarraskia gainditu du. Lehenengo aldiz, bigarren kafea. Baino, anak ere gainditu du sarraskia oso ondo erantzun du lako. Bai. Ondo. Ez da gainera ez da orduri jarri, Ez da, ez dio... Kandido bezi orduri jarri. Ez kandido eta ez goiurik ere. Orain bai, arratsaldeko 6ak gertu ditugut, oraindik neskaren kanta daukagu entzuteko. Beraz, eskerrak emango dizkigu berriro Anarsoagari gaur gurera hurbiltzeagatik. Eta Iñaki espalin bozu oraindik galderarik botatzeko, bazpade. Uste duzu? Bai, bat. Bai, bat. Obi. Bat. Batekinikoa. Vale, asker. Bai, emazigo, denbora daukagu bai ondondo. Nik bat daukat baita. Vale. Hasi Goiuri, hasi. Entzule, arratsaldeko 6ak eta 5 bukatuko dugu saioa. Zurezko Goiuri. Eske, zuk esan dezu oinatia jontzinala kontzertu bat ikustea. Bai. Nik ez dut inoiz ikusi, berde prato zuzenean. Eta gustatuko litzaidake. Galdera da, egongo da laizter aukera zu hemendik ikusteko? Babitu, bai. Bonberenean, hasi que egunin barteate, bonberenean ekainak 19, eta... Zer dutan? Ez dakit esaten. Igual ez, bueno, nik esatizuet. Bueno, eta promo ite dugu hemen. Ekainak 19. Eta gero... Ekainak 19 beste promo ati marra zure bai. Ui, ez dakit, ze pasagan hemen. Eta geho, uztaiak 2 andoainen. Hazen, no? Oso ondo, perfecto. Vale, Iñaki goin zure galdera. Aztu zait, ez, lasai. Ez dugu aipatu arte bisualen zatia, ze hori arte bisualetan ere ibilia zara, eta galetu nahi duna zen, musika sortzeko garaian, ze influentzia eduki dezaken zuretzako arte bisualek. Netzako, influentzia baino gehiago bai da gertuatzeko modu berdina, ez? Nola gertuatzen naizen pintatzeko ordun, sormen prozesura, eta nola gertuatzen naizen musika egiteak ordun. Bai dala modu lehen esan deun bezala experimental edo, bueno, osea, zentzu kritiko baten esango nuke, eta geho hausnarketa helburu batekin. Bitara hola gertuatzen naiz, ez? Zalantzan jartzen, zeatikin nahi deten hori, ez? Sorkuntza hoi, ez? Eta zeatik dauketen nik eskubidea iteko, osea, nolabait lan horrekin justifikatu inbehar dut, ez? Iteten hori. Osea, ezin dut txorra batin, osea, nik hola planteatzet, ez? Osea, zorte hauket lan artistiko bat inaldeterako. Orduan, bueno, zentzu hortan lotura hor dao, nik uste. Guralertikan, listo. Bai, orain bai, denboraz juizu egibili aurretik, neskaren kanta entzungo dugu agurtzeko, eta Anarsoagari berriro eskerrak emango dizkigu. Zuei, mi esker. Ekainaren 19 bonberenen ez pagara, ni behintzat, uztailaren 2 andoainen izango naiz. Asondo. Aitzakia ona daukat, gero kontatuko dizut. Badoa gure set akustikora bidean, Anarsoaga eta Berde Pratoren azken entzungo dugu. Papi
papi, tienes algo que no tiene nadie. Cuando me miras la boca se me corta el aire. Te asomaste a la ventana al final del día. En el pecho te brillaba una luz prendida. Qué hermoso era tu pecho, una blanca luna. No lo cubras la camisa, solo lo importuna. Querida, me condenas sin guardar reposo. Hondo beso y honda muerte la que hay en tu rostro. Hondo beso y honda muerte la que hay en tu rostro. Papi, papi, tienes algo que no tiene nadie. Cuando me miras la boca se me corta el aire. Te asomaste a la ventana al final del día. En el pecho te brillaba una luz prendida. Keep calm and bigarren kafea.